Irusoinek eta La Klaketak ekoiztutako filma da, eta 2 milioi euro inguruko aurrekontua izan du. Film dramatikoa da, baina baditu humorerako eta goxotasunerako tarteak ere. Familia, lan baldintzak, garun osasuna, askotariko gaiak jorratzen dituen filma da. Zuzendaria David Pérez Sañudo, Txani Rodriguezen eleberrian oinarrituta. Protagonistaren rola Miren Gaztañagak jokatzen du. Bera da filmaren arima eta bihotza. Gaur, Klaketan, azken erromantikoak. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Miren Gaztañaga, ongi etorri Klaketa podcastera. Eskerrik asko. Benetan diot, ilusio berezia egiten didala, ez egin aipatzen pixkat mikroz kanpo. Ez dakit, sentsazio daukagula, elkar aspalditik ezautzen dugula, baina ez dakit presentzialki lehenengo bigarren aldia. Nik uste dut bigarrena dela, hori aipatu degulako, baina netzak ore oso hurbilekoa zea, eta igual ez gara sekula egon, ez? Oso gutxitaren onga, así que plazerra. Hemen garatuko ditugu hainbat gai. Bueno, nik uste zalantzarik ez dago lau zinemari buruzko saio badala, ez? Argita garbi, hemen dauden detaile guztiekin. Ez dago duzu, hemengo pelikulak edo kartelak edo... Bai, noski baietz. Bai. Oso ondo. Bat, bai. Bueno, 25 urte baino gehiagoko ibilbidean, antzerkia, zinema, telebista, musikaria ere. Bueno, musikaria asko da, baina... Hor dago. Bai. Googleen Wikipedian sartuz gero musikaria azaltzen da. Beraz, etiketa hori jarriko izugu. Pero. Esango zenuke hain momentu honetan zure ibilbide profesionala mintzat, unerik gozoenean zaudela, ala ez? Ba, gozo batean nagoela, bai. Bai, ez azkenean oso momentu polita bizitzen ari naiz, gozoena igual ere, enaiz oso zalea olako totalismoiekin, ez? Baina gozo batean bai, eta oso eskertuta nago, eta oso polita izaten ari da bizitzea, orain tokatzen ari dena bizitzea, ez? Hor, aipatu dugu, antzerkia, zinema, telebista, hainbat alor jorratu dituzu nolabait, esango zen nuke, agian pasatu dira hilabete batzuk, zinemaldiaz eta pixka tsunami horretaz, zinemaren industria agian da guztietan bortitzena, edo zailena kudeatzen emozionalki, gehiago zatoz igual antzerkitik, ez? Ez dakit 2 mundu, 3 mundu horiek, hola pixkat parez jarriz gero, zein da zailena kudeatzen edo bortitzena? Nik uste badagola zerbait aktorioaren ofizioan ja berezkotasun hortan, badagola zerbait kudeatze hortan baduela bere komplejidadea. Ze une oro zabiltza eksposizio batean, ez? Eta askotan aipatzen dugu, gu lan egitera goazenean, beti dagoela azterketa bat pasatzearen sentsazio hori batzuetan, ez? Gero eramaten duzu hori beste modu batean. Orduan, bai antzerkian, bai telebistan, bai zineman, igual, eske antzerkiak badu zuzenekoaren bizipena, eta hori ere oso potentea da, Baina egia da, zinemaren industria badala gauza oso handi bat esango nizuke, niretzako oaindikan ere nahiko inabarkablea, ze hola modu sakonean orain hurbildu naiz bertara, eta orain ari naiz ezagutzen igual, ez? Eta bada potentea, tarteka bortitza, baina nik uste dut aktorearen ofizioa dela nahiko... Aktorearen oroar. Kaineroa, bai, orduan, apur bat kaina hortan mugitzen garela gu, ez? Orain aipatuko dugu, gaur da pixka saioaren izpidea, azken erromantikoak pelikula, orain sakondu dugu hortan, baina sentsazio daukazu ere jendeak oso erraz jaurtitzen dituela zuen lanaren gainean titularrak edo lerroburuak aipatzen genuen adibidez. Azkenean lortu du. Itxaroten ari zen hori, agian etzen zuk lortu nahi zenuena, ez? Egia, Iruneren pertsonaia, pixkat protagonistaren rola, egia da, nabarmena dela egiten duzu lana, baina jendeak esaten duenean, azkenean lortu du hori, zuk nola bizi duzu, nola jasotzen duzu hori? Bai, ikusten dezu azkenian, personaje publiko, komila artean zeanian, bestek bere iritzia zugan ere jartzen dutela, eta baita zure ibilbidearen iritzia ere, bai ez? Eta oraindikan ere batzutan harritu egiten dauen zerbait da, ze igual nik modu intimoan bizi dut, egia da niretzako nik gogoa handia nuela, baita ere audiovisualean lan bat sakonean bizitzeko, eta sorkuntza prozesu batean sartzea buru belarri eta mamitsua zen personaje batean, ze igual antzerkian bai da bizi izan dudan zerbait, baina audiovisualetan pendiente nuen, ez? Eta bai izan da amets bat eta bai izan da gogoa handia nuen zerbait. Baina gero, olako komentario batzutan harrapatzen zaituzte apur bat, ez? Bai, sorpresa, ez dakizu nora erantzun, ez dakizu ondo hartu, gaizki hartu. Bazen garaia, merezi zen, bai, ulertzen ez, nik ere batzutan sentitu izan dut, dauka gogoaia, ez? Baina, ez da, bitxia da. Bitxia da. Bueno, azken erromantikoak, haze pertsonaia egiten dezuna, Irunerena, lehenik eta bien hasiko pixkat atzetik, Txani Rodriguezen liburuan oinarrituta dago. Ezagutzen zenuen liburua, zer irakurri zenuen liburua lehenago, gidoia, zein izan zen ordena? Enuen ezagutzen liburua, lehenengo iritsi izan kastina, gero izan zen gidoia eta gero izan zen liburua.
Eta baliagarra izan da, egia da liburuak baduela asko hausnarketatik. Bai. Liburua, berez lehenengo pertsonan idatzita dagoen liburua da, ia egunkari bat ematen du, ez, diario.orri dauka. Eta niretzako izan zen, egia esan, bete aipatzen dut, kriston opari izan zen, zezan personajearen gogoetak edukitze eskura, orduan ja, aktorearentzat personajea sortzerako orduan, dakazu bere barne mundu guzti hori idatzita, eta zan edukitzea horra altxor bat niretzako. Egia da, iritsi zala momentu bat, ja, hori askatu behar izan nuena. Ze Gidoi azkenean David eta Marinaren azan, eta ikusten nuen baita ere hor zuzendaritzaren autu batzuk zaudela, ez zirenak liburuarenak, eta ja momentu batean ja desbinkulatu egin bertzarela. Eta baina izan zen kriston oparia, hor edukitzea. Hor, aipatu duzu gako bat zuzendaritzaren autua, aipatu duzu, David Perez Sañudo. Hasi nahiko nuke pixkat, azken erromantikoaken atalau, galdera, ez dakit teknikoa esan, edo pastazko betaurreko jarriko ditut. Labur, minutu batez. Fenomeno. Pelikularen hasiera aipatu nahi nuen. Pelikula azten da, traveling moduko batekin, urrunean ikusten zaizu paper fabrika batetik ateratzen, oso giro iluna, grisa, eta kamerak jarraitzen zaitu urrunetik, traveling batean, ikuste traveling hori badala nolabait, zure bidaia emozional horren, metafora moduko bat. Eta bitxia da, ze, planoa amaitzen da, traveling nahiko luze batekin, amaieran hor identifikatzen zu zure koskorra, izango dela nolabait zure bizitza aldatuko duen, edo pelikularen abia puntua, baina une oro, momentu hori, protagonistarentzat oso garrantzitsu da momentu hori, urrunetik ikusten dugu. Ez dago lehen plan horik, ez dago hurbilketa berezirik, edo ez dakit sekulako kamera mugimendurik. Dena urrunetik ikusten dugu. Orduan galdera da. Argi dago, gidoiak zer egin duen zure pertsonaia garatzerak orduan. Baina, kasu honetan, Sañudoren erabaki narratibo eta formalak eragin handia du zure antzezpen lanari dagokionez. Hau da, zuk baldin badakizu kamera oso urrun dagoela, desberdin jokatzen dezu baldin badakizu planoa gertu daukazunean baino, kasu honetan egiten diote referentzia hasierari, Bai, ez dakit zuri eragiten dizun, edo agian ez daukazu informazio hori, Oso potentea da, egia da, zuk imaginatzen dituzula estena batzuk irakurtzen dituzunean modu batean, eta ez bisualki, baita ere auditiboki ere, bai? Eta gero oso ederra da, ikusten duzunean zertan transformatzen den hori, eta besteak beste zuzendariaren autua zein izan den, ez? Evidentemente, aktorearengan eragiten du jakitea kamera hurbil dagoen ala urrutian dagoen. Era berean, egia da, ni enaizela guztiz desbinkulatzen, ez naiz hiperrelajatzen urruti dagoelako. Ez da nere izaera ere. Orduan hori nik uste da izaera kontu badala. Ez dut berdin jokatzen hurbil badago, baina egia da, eske aparte David oso metikulosoa da. Urrutian eta gertuan. Eta orduan, begiratzen genuen, begiratu gehiago oso neurtua dago, igual hasieran urruti hortan begiratzen nuen koskorra, baina gero zan oso klarua, ez dakize fabrika pasatzen duzunan, begiratu berdezu, gero eta gehiago, oso metikulosa zen. Galdetu behar nizun, bazegoen hor nolabaiteko improvisaziorako tartea, edo dena zen oso... Bazegoen, baina momentu batean ja oso metikulosa bihurtzen zen asuntoa. Igual sekuentziak 11 aldiz edo grabatzen genituen, eta ja, egia da, polita izan zala, ze David eta biok ja hartu genion puntu bat dekuazen arrapatzea zu nahi dezun hori. Orduan nik ez daukat problemarik ere errepikapenean, ez daukat problemarik ere hola lan egitean, ze jartzen hau, berotzen naiz. Askotan errepikatzen zituen? 11 aldiz edo, bai, askotan. Errepikapen hortan ibili ginen buru belarri. Eta ja genak agun gure artean ja, barra gure, gaur zazpi, zortzi bat, hortxe, apostuak egiten. Baina txikienean ere, gozatzen ez detaile bat zegoela, kaset bat erakusterak orduan, eta, hori grabatu genuen, gehiagin abaritzen da gutxi egita. Interesantea da. Papiroflexiaren planoak ere, hori... Baita ere, hori gutxiago igual, zorionez gutxiago. Ez dut eskatuko, papiroflexia egiteko, baina gogoa nuen. Orduan, bai, eragiten du, baina nera berean badu bere metikulosidadea urrutiak ere, bai. Hor, Irune, hor sarrenan aipatu dut, filmaren arima eta bihotza Irune da. Irune eta Miren eta Irune, badakit antzekotasun batzuk badauzkazuela, alaba bakarrak, aita gaztetan hilda, galdu eta biei. Biak, kasu honetan Irune, pertsonaia auskorra, zaurgarria, zeinek zein besarkatu du une batzuetan. Zuk Irune besarkatzen zenuen, barkatu, alderantziz. Nola izan da bi pertsonaien, Miren eta Irunen arteko simbiosi hori? Ani guztu Mirenek gehiago besarkatu duela Irune, baina nera berean Irunek ekarri dizkidala opari asko neri ere bai, ez? Irekitze hortan eta
Bueno, bai, hainbat prejuizio kentzerako orduan, edo zaurgarritasun horri irekitzerako orduan, lortu alizateko baita ere bere atmosfera hortan, bere mundu hortan sartzea. Eta eraberan nik askotan esan izatu, ni nire vulnerabilidadea eskura daukat. Zorionez ere bai, naiz eta gizartotan kudeatzea kostatu egiten da, ez? Baina nik uste dut, ezinbesteko izan dela, besarkatzea hori Irune besarkatu alizateko, ez? Eta bere matiz horietan sartu alizateko. Guazen Iruneren irudi batzuk ikustea. Bideotxoa jarriko izut eta gero komentatuko dugu. Vale. Zure ja esan marko zinok, Irunen? Hone atortzeko, zaki babesa ematea? Hilda dago, altzairuzko plantxa bat erori zitzaion gainera fabrika itxe baino pixka lehenago. Badakizun dagoen la jirafa taberna? Sentitzat, Irunen. Komplikatu izan ziren, bai. Baina orduan, langileon artean babesa gauten zen. Laguntasuna. Niretzat hobe fabrikaz balute sekula ireki. Baina, gogoratzen dut egun bat, trafikoa moztu behar zutenak grebagatik, eta han joan zen aita bere buzo urdinakin presto, eta ni justu atzetin, joan lagun batzukin. Kontua da, han ikusi genituela, biaduto baten parean plana baloratzen, eta orduan lankide batek aitari besoa bizkarrean jarri, zerbait esan da, aita papatean irribarra intzun. Hilabetetan amakin mar, eta papatean irribarre. Hori bai, baina meriendena, ez dago gogoratzen. Ze pena debekatzea, ez? Osea, meriendak. Bueno, hemen agerian gelditzen da, eta aiga Irunetaz hitz egiten, baina nola zen beste aktoreekiko, eta kasu honetan beste pertsonaiekiko interakzio hori. Zegia da, Irunek badu jokatzeko modu bat, ez dugu azaldu, nahi bazuzuk azaldu nolakoa den Irune, baina egia da igual jendeak ikusi duela da pelikula. Bai. Pertsona bat, nolabait iraganera hiltzatuta bizi dena, ez atzera ez aurrera, eta besteekin erlazionatuzeko zailtasunak edo badauzkana, ez? Kuriosa iruditzen zait hori, nola beak jaurtitzen dituen, olako esaldi hain bortitzak eta zuzenak, eta bestek nola erantzuten dioten, eta zera, merindarena esan nahi nuen, ez, hor bukaerarena. Bai. Orduan, nola zen beste aktoreekin eta kasunetan pertsonaiekin interakzio hori barkatu? Bai, ederra zan, azteko eskertzen nuen, rodajean bazet momentu asko bakarrikin dituenak, eta orduan lankideak zetozkidarean, ze ondo, osea, interaktzeko... Bai, itzoi ez degura giriko, zenik ere post aldiz esan. Elkar lan egiteko, aukera hori eukitzia, ez? Gero eraberian, zan ulertzia Iruneren autopista paralelua zala besteekiko, ez? Azkenian, bere erantzunak zirela logikoak, logikoa da ilogikoa ez, baina ez zala akzion-reakzion bat bezala, ez? Bere burua modu paralelo batean zijoala, ez zijoala besten karril berean, baina eraberean bazegoela konexio mota bat, ez? Orduan hori eraikitzen jutea zan. Eta oso divertigarria zan hori ere, bai, besten begirada eta elkarren zute horretan, beste kualidade horiek bilatzea, ez? Bai, zegia, sekuentzia ikusita, filma bada dramatikoa, melodramatikoa, baina badaude ez, goxotasunerako edo humorerako tartetxo hauek badaude, eta nik uste tarrasguriek eskertzen diala ikusle bezala ere. Noski, bai. Bai, ze bestela oso grisa izango litzateke, eta egia da, Davidek askotan diola, pelikula luminoso badala, orduan ez dakit. Bueno, bai, nik uste sekuentzia hoengatik igual, ez? Nik uste bai. Nahiko grisa da. Nahiko grisa da, bai. David aipatu dezula, berak aipatu zuen zerbait elkarrizketa bat aipatu nahi nizun, Donostiako zinemaldian esan zuen, casting prozesua oso gogorra eta konplexua izan zen. Mirenek oso casting ona egin zuen, eta horregatik aukeratu genuen. Dudari gabe pelikularen elementurik garrantzitsuena da. Esposizio handia du, psikologikoa zein fisikoa. Casting prozesua, badakite egin zen dituela hainbat casting, hainbat froga. Nolakoa dira casting prozesuak? Nola da aktore batentzat casting prozesu hauetara aurre egitea? Nola lortu zenuen Iruneren papera, pixkat horri buruz? Bai, interesantia da, egila da, casting prozesu bat ez da erresa, azkena zoaz nonbaitea aukeratu izateko gogu horrekin, orduan, galtzaile aztezea, ez puntatean da, ostras, ze luzer. Bai, leia bada. Zaila da, bai, eta gustatu berri zana, eta ez da leku xamurra, ez? Baina eraberean nik nire buruarekin konturatzen az, nola bat, castingekiko nire prozesu egin dudala ere bai, ez? Ze hasieran nik uste dut olako egoerei edo egoeren aurrean babesteko bezala, nik hasieran igual casting egitea juten izanena, ez eta asko importa, baina nik iningoet, eta atatze baldin bada ondo. Ez da erreala, zuk nahi zu ateatzia, orduan nik uste dut denbora aurrea junala, nire desioan jabi nazela. Bueno, nahi baldin badezu
onartu nahi ezula eman dana, eta gero, malkotxo batzu botako juzu, baina onartu nahi dezula ateatzia intzazu lana, merezidun lana, eta gero geokuak. Baina hartu zure desioaren kargu, ez? Ordu nik uste, kastin honek harrapatu ninduen momentu batean, igual, beste hainbat pelikuletan, paper txiki batzuk eginda, eta pixkat nekatutare bai. Claro, pelikula ikusi du, argia ikusi du hain dela hilabete batzuk, baina kastin hauek noiz hasi zian, zenbat denboran atzera junez gero? 2023ko udaran igual izango zian, bai. Eta hola, eta ordu marrapatu ninduen, ojala teatzia, baina dana emango, behintzat gustoa gelditzeko. Eta batea intzan, eta orduan zorionez, ez? Eta hor, Davidek ere aipatzen zuen, antzerki mundutik zen dozela, eta esperientzia horrek ere nolabait, batez ere, Irunek badu alderdi fisiko bat, eta baita psikologiko bat hor garatzeko ere. Ez dakit antzerkiak zenbateraino lagundu dizun, bi ikuspuntu horiek garatzeko, eta aldi berean garatu dituzun. Ze bada, batez ere alderdi fisikoa hor pelikularen amaiera gero aipatuko dugu. Bai. Baina alderdi psikologiko hori garatzeko, zenbaten lagundu dizu hor. Nik uste aktore bakoitzak erabiltzen dugula daukagun erramienta eta daukagun ibilbidea eta hor lortu ditugu nahin gauza egia da ni antzerkitik nator, orduan nire ikasketak bertatik datoz batipat, ez? Eta horrek laguntzen dit, noski baietz. Egia da, niri fisikalidadeak asko laguntzen didala. Niretzako importantea dela personajeak nun daukan gorputza kolokatutan, ez eta detaile txiki badan, laguntzen didala sostengatzen baitare emozionalidade hori. Baina era berean ere bai, pertsonai honek behartu nahu igual antzerkian baino modu sakonagoan lantzea, ezakin nola esan, bere personaje honek daukan iruditegia edo nola daukan eraikia bere burua begiratzen duenean zerri begiratzen dion, ez? Ze Irunek ez ditu mirenen gauza berak begiratzen, eta horrek aldatzen du begirada, aldatzen dio aurpegia, aldatzen dio gorputza, eta igual bai egin dudala pelikula baino lehen iruditegi hori osatzea, saiatzea, rodaje baino lehen ja bisitatuak izatea, etxea, balkoia, lan sakonago bat, antzerkian egiten dudana, baino sakonagoa den lan sutilago bat egin dut, eta horiari ikasi dut pelikula honi begira. Eta, aktore bezala, nire herramienta kutxa zabaldu egin dula sentitzen dut, ez? Aukera gehiago edukitzeko. Eta lan hori egiteko, nonbaitetik elikatzen zea, esan nahi dut. Bai. Beste aktoreak, beste pertsonaiak berrikusten dituzu, edo nahiago ezu barrurako, edo zerotik astea sormen prozesu hori, ez da? Begira, egia da, alde batetikan, dauzkazu zuzendariarekin eta gidoilariarekin, ensaioak eta lana, ez? Gero beste aktorekin, David izan zan oso zehatza, estena guztiak ensaiatu genituen rodajea baino lehen. Aktore guztiak, txikiena ere. Ohikoa izaten da? Niretzako orain arte ez. Eta orduan, egia da orain gero eta gehiago ensaiatzen dela, baina niretzako lehenengo aldia zen horrela, lan egiten nuena. Eta gero aparte, nire lan personala etxekoa, ez? Eta baita ere berean hasieran bai hasi nintzala ikusten hainbat material cinematografiko, baina momentuat iristen da non askatzeko beharra naukan. Kutsatu igual egiten zea, ez? Edo kopiatzera tendentzia edo... Baina kopiatzea ere txarra ez da, momentu batean, erabiltzen duzula herramientari eta listo, ez? Baina ja momentu batean, momentu batean irtezkizutenak osonak eta jama nola egingo dundik igual hori, ez? Ja presio puntu bat, ez? Fuera, hori da. Piskat kanpora begira baino, barrura begirat hasi eta barruan begiratzea edo bilatzea zure herramienta propioak, ez? Ozen beste bideo bat ikustea. Koskor badakan. Zesatezu, koskor bat? Lase Irune, seguru ez dara ezer. Hilekoa jetxe zeizu? Zeni batzutan hilekoa jaiste zaitu. Medikoak esan dut urgentea dela, baina amorera pumandat itzordua. Eta ez dut usta gauza bera direnik hori eta urgentea hitza. Eta noizti sentitzezu? 3 aste. Eta nolatan etzea jun lehenu medikoaren gana? Goza txarra ematen zute du. Eta pribatura dituezu? Seguru badutela tartia 12 baino lehen. 10 baino lehen. 10. Baina posari naiz joan? Naiz da osakidetzan eduki itzordua? Ordaintu bezu bai. Eta bezala ez. Ordaintzen badezu bai, bestela ez. Claro. Galdetu nahi nizun, pelikulan bada gai nagusi bat, dala Irune, dala bere iragana, dala, aipatu dugun guztia ez, koskorrarena da pixkat, guztia pizten duen metxa nolabait, baina hor pelikularen azpian hainbat gai ageri dira, hainbat gizarte kritika daude, osasun publikoa, garun osasuna, langileen arteko kontu hori, ikusle bezala nola jaso dezu hori guztia, ez dakit bazenekien gai horiek guztiak nola landuko ziren, zegia da oso
sotilki daude landuta, ez daude zuzenean diskursoen bidez sartuta hor, eta nik uste ikusleari iristen zaizkiola. Bai, zalantzi gabe. Eta nari gauza batzuk ikusle bezala gehiago iritsi zaizkit, aktore bezala baino, egiten baino. Ez dakit, netzako izan da, da engranaje bat, hainbat gaiena, egia da, gidoiari aurre egiten nionean, esaten nun, Jesus, zenbat punto de fuga dazkan, koherentzia emateko guztioni bazuen bere zailtasuna gaiak, ez? Gero, nola ikusten dituen gauza guzti horiek, asko gustatzen zait, Davidek nola planteatu zuen bere garaian ere bai, guk gai asko jorratzen ditugu, eta berak gai asko jorratu ditu, eta Txanik gai asko jorratzen ditu, baina era berean, berak ere esaten zuen ez zuela pedagogia egin nahi, ez zituela erantzunak ekarri nahi. Berak galderak botatzen zituela, eta pintzeladak gaur egungo hainbat kontestuen mosaikori osatzeko, ez? Eta niri hortikan eroso interesante iruditzen zaiz, porque hau da bizi dugun egunerokotasuna, eta errealidadea, ez? Igual askotan serietan ikusten ditugun, etxe burges, megaburges horiek, ez dira errealak. Guztiok ikusten dugu gure burualako batean oso errax bizitzen, baina gure egunerokotasuna desberdina da, ez? Eta, gustatu zait pelikulak ere nola jartzen zaituen kontaktuan, benetan gureagoa den bizimodu batekin. Pelikularekin amaitzeko, ze gero azken zatian baina pixkat zure alderdi pertsonalera gehiago sakondu edo behintzat zure gustu zinematografikoak ezagutu nahiko nituzke. Guazen oso komentatua den, ez dugu saioren podcastaren hasieran esan, baina hemen spoilerrak jaurtiko ditugu noski, zebain jarraian jarriko duguna pelikularen amaiera da. Bai. Baina gustatuko litzake komentatzea, irudi hauek komentatzea. Hemen okerez banaiz, hemen bukatzen da pelikula, ez? Bai, hori da. Dantza honek badu... Apurtxoa gehiago gelditzen da. Apurtxoa gehiago, bale, bardun zertxo gehiago. Trena eta bar. Egia da. Eta zua, eta kearena, eta egia da. Hori ja spoiler gehiagi izango izateke. Bai. Hau guztia, nola izan zen honen filmak eta hemen irudietan ikusten dugu Miren Gaztañaga dantzan taberna batean, baina bere mundu propioan sartuta. Bai. Ez dakit nola izan zen sekuentzia honen grabaketa, okerez banaiz gainera ez dago mosketarik, ez da? Sekuentzia planoa da. Hori da. Bai, izan zen... Ezakit bereziki prestatu zinan, hau izan zen beste prestaketa bat, edo besterik gabe, zure interpretazioaren parte bat besterik etzen izan. A ber, netzako hau bai da, oso leku erosoa, zeren ni oso fisikoa naiz, bai antzerkian. Hau bai da antzerkiko hori, ez? Nik hemen bai sentitzen dut, badala nire leku oso eroso bat zentzu batean, ez? Egia da, Davidek beldur asko ziola honi, zebera ez da sentitzen oso eroso mugimendua lantzerak orduan, baina nik ikusten nola atzeratzen zuen da, egunen batean landuko dugu koreografia hau. Baina egia da... Hau noiz barkatu atzeratu esaten dezunean, ze grabatu zen nahiko bukaeran errodajean? Ez, atzeratzen zuen ensaioetan. Ensaioetan barkatu. Eltzen zituen estena emozional zaildanak, eta koreografia ingo dugu noiz baita, eta gero ikusi nun, berak zuela beldurra, ez? Berak ziola beldurra horri. Eta niretzako, pelikulan agertzen da Eba Nasarraren figura marabillosoa. Orduan, koreografia sortzeko beharrezko izan zen, Eba Nasarraren mugimendu batzuk hartzea. Aiskarrian ikusi genuen zerk funtzionatzen zuen, tokes kortos, hola, eta gero horren inguruan sortu genuen koreografia, ez? Lehenengo, etxean landu nuen nire lagun eta aktore Erika Olaizolarekin batera. Horrek ikusiko zituen. Horrek noski ikusi zuela prozesua, eta gero ja David eraman izkion mugimenduak landuta, eta segituan lortu genuen. Eta izan zen oso polita rodaje egitea. Gero horri izan zen, lan asko eramaten duen figurazioaren kudeaketak ere bai. Ze importante den figurazioaren lana ere bai. Figurazioa gidatzen dutenen lana. Ze nola sartu mantentzea aurpegi koherente batzuekin grabatzen ari den estena horrekiko, eta momentu hortan zen, inguratuta hasten itzan, personaz inguratuta, eta momentu batean ja aldegin behar zuten denek, efekto fantasmagoriko edo oniriko hori emateko, ez? Musika zuzenean zegoen grabaketan? Ez, hori beste gauza da. Ez hori galdetu nahi nizun, ze abestiak badu indar berezi bat. Bai, nik pinganilloan eraman. Bale. Baina egia da, bi momentu daudela dantza egiten duguna edo 3, eta nik imaginatzen genuen rodatzerak orduan atope hongo zala, eta ni disfrutatzen, baina, baju, bialtzi zutela lengua gero pinganilloan, eta zu sartu bertzak katarsian. Beste zaitasun estra bat orduan. Hori, bai. Baina, harrapazio zu teknika horri baitari azkenean. Orain, azken zatirako gustatuko leitzedeke zure erronka txiki bat jarriko izut, 5 galdera laburra ingo izkizut, pixkat zure gustu zinematografikoak. Whisky edango etortara. Bai, hemen ardorik ez daukagu, baina. Horrekin hasi aurretik, hemen ikusten dezuenez, hainbat gauza dauzkagu, hemen atzen ere frikikeriak, eta hemen badukatola bilduma bat, eta gustatzen zait gonbidatuari opari bat egitea. Aiz ondo! Ez dakit irakurgailua aukiko dezun, eta ez dakit asmatuko deten, baina zuretzako pelikula aukeratu ez. Ostras, bira, oso ondo.
Ez dakit ikusia daukazun. Super ikusia daukat. Vale, bueno. Oparitu del viaje de Chihiro. Hori da. Eta bai, super ikusita daukat. Gainera, lortuet, ze batzuetan ez dago, euskerazko bertsioa daukazu baita ere hor. Bale, bai, oso ondo. Bikoiztua. Orduan, bueno. Belaunera labalearentzako, heltzen denean, helduago denean, bai, jarriko dio, eskerrik asko. Hasi zea pelikula jartzen, txikiari edo ez oraindik ez? Poliki pipi lastrunekin nabil. Pipi lastrunekin, ja, ze zaila ez, txeko Gauza txiki ze jarri, nordiko lasaiago bat, bai. Ja, erritmoen kontua nola aldatu Ufa, dan, ikusentzunezkoen kontua. Bueno, guazen galderak egitea. A ber, ingo izkizut 5 galdera, pelikulekin erlazionauta, eta labur erantzun, izenburu batekin, bueno, labur, aldaldin badezu behintzat. Bai. Negar gehien eragin dizun filma. Ze zaila dien galdera, benetan. Eta gorroto dituzula, susmatzen, Bai, baiten ez, bai. Negar gehien egin dudan filma, eske, a ber, edo ikusi dizun tristeena. Bai, igual eske, a ber, ez da bat ere intelektuala, baina ni Titanic egin duen negar pila bat. Intelektuala... Titanic, tio. Titanic. Bai. Titanic. Egatzen Titanic, eta gozatun ben near, da benga eta near, hortxe bai Titanic. Titanic, venga. Zure film, telesail, dokumental kutxuna, edo antzerki obra nahi badezu. Jolin, eske hor gauza desberdina daude. Bueno, zure film edo telesail kutxuna. A ber, ni telesail batekin engantzatu nintzala esagerau, eta eske benetan galdetzea zu, eta etortze zaitola, pam, Breaking Bad izan zen. Breaking Bad, zehaz. Eske, a ber, mesedez, ezinu, osea... Ez esan hori, zebain, beste ordu erdi ongo Breaking Bad hitz egiten Breaking Bad. Aiama. Better Call Saul ikusi dazu? Ez. Bueno, ikusi dazu. Benetan? Nik ez dakit hobea dan, Benetan? Eta ni naiz, bereziki fana Breaking Badena, benetan. Better Saul hobea da? Better Call Saul, da, zoragarria. Kriston resistentzia da. Eta gainera badu horrekin. zerbait berezia dala, ze hor kritikatu da pixkat Breaking Badet, emakumeen figura hori, Walter Whiteen emaztearen figurari, nola irudikatzen den, Better Call Saulen, King Wexler, bada abokatu femenino bat. Joder, nik uste horrekin bakarrik hobetzen duela, orduan, besterik gabe. Ez nator nik gomendioak oparitzeko, baina oparitzen dizut hori. Bueno, jarraitu ezagun. Lehen zita batean jarriko zenuken film edo telesaila. Ai, ama. Joder, bez blokea. Urrengora ingo salto bestela. Behin salto bai, etorriko bestela. Mundu guztiak maite duen pelikula, baina zuk gorroto dezuna. Ze zailak dia mesedez. Mundu guztiak maite duen pelikula, baina nik gorroto dudana. A ver, pues tipikoak, mundu guztiak. La vida es bella, intocable, Amelie. Hoi, jende guztiak maite du. Nik adiez, pertsonalki ez ditut maite, oie. Ez que nik Amelie deskubritu nun zinemaldian ezer jakin gabe pelikula horrena, eta izan zen supermagiko. Claro, aurre iritzi gabe eta desberdina da. Ez que de zero flipa hoi nun, bai. Bueno, igual haien ez dago, esan erantzun hauetan, batzutan esan daiteke. Bai, bakizein. Hau, hiperintelektuala da, baina. Hiperintelektuala? Goatzen ez, pelikula. Goatzen ze, Ekerman da pelikula hau. Agertzen zala, beso batzuk besarkatzen olako monstruo iletsu bat. Haien ez goatzen? Badao, goatzen haze, zan, bueno... Baina klasiko, oza, espaldikoa edo klasikoa da edo? Ez, hau da, keba, hau izango zen, la langosta Jorgos Lantimos, gara hortakoa da. Ekerman. Tipo luze bat? Beso luzeekin? Gorila bat, besarkatzen nahiko bazina bezala. Igual no se Ekerman para nada, Bueno, behiratuko dugu. Bueno, ezin un, mundo guztia, como, azke pelikula berez. Eta zitzaizun, baina beldurrezko pelikula bat. Keba. Es que, zan olako raroa. Geoko zilatuko dugu, igual ez da Ekerman para nada, da izuet. Zure haurtzaroko filma? La historia interminable. La historia interminable. Bai. Oizan ere, bigarren proposamena ekartzeko, baina banekin haurtzaroko... Horrekin izango zen, bam, asertutiko zen un total. Cuenta conmigo dakazu ere, stand-by, guniak ere dakago menatzean. Bai, zoragarriak. Ze berezia, 80 marko markadako zinema. Pasada bat. Bira, zitarena ingo esalto, baina hemen intelektuala ingo naz. Segura eskia nuke jarriko lehengo zita batian. Porque igual bortitzeki izango litzateke. Baina flipatzeit, nola zan, boi de intelektualo baina. Vale. Sacrificio de un ciervo salvaje. Lantimosena, Hoxe, hoi da... Bera, zea bigarren gonbidatua Lantimos aipatzen duena, kuriosoa da, ez da zer duen Lantimosen zinema. Poor Things iaz ezin zuen. Bueno, hortxe dauzkazu. Bai. Galdera topikoekin amaituko dut. Oso ondo. Etorkizunean, bakitzerua hoak dakazula hor, nun ikusuk ez daitugu. Bueno, orain zeruak estrenatuko da momenturen batean, Koldo Albandozek zuzendutako telesaila, eta antzerki egiten ari gara, momentu hauetan zorretan antzezalanarekin, Ika konpainiaren zorretan antzezalanarekin, eta gero Arriagak ekoiztutako El Zoo de Cristal edo kristalezko zoa egingo dugu baita ere. Nola ikusten duzu, hau galdera potoloa amaitzeko, baina, bueno, labur bada ere. Euskarazko zinema, nola ikusten duzu? Hemendikan hilabete batzutara, egoera, oroan. Bukatzeko harin, Carmele, Maspalomas, bueno, badaude horrez, ekoizpen batzuk. Bai. Ikusle bezala galdera, aktore bezala. Nola ikusten duzuela pixkat? Gertuko epe batean behintzat. Bueno, oso interesgarra. A ber, justo Maspalomaseko pelikulan personaje txiki bat edukidet, eta eski txundituta nago pelikula horrekin. Gaina, 35 militrotan gradutako pelikula. Eta gioi batekin zoragarria, osea, madre mia, oso ederra. Ez dakit, eske ni oso ez dakit, a ber,
eske oso zaila da, hau ganoraz erantzutia. Ikusten dut, oso aberatsa dela, ditugula sortzaile batzuk zoragarriak eskura, badagoela oraindik asko egiteko, baina era berean oso industria konpleju eta bortitza dela, eta ez dela batera erresa ere, euskara eta bar hainbat gai ditugu. Gu orain adibidez azken erromantikoekin euskal pelikula bada, eta 3 astez bakarrik egon gara zineman, eta ikusten duzu errealitate zail bat ere badagoela hor, eta gauza asko egiteko, ez? Ez da erresa, baina buru belarri arituko gara, eta arituko dira. Oso ondo. Mila esker, motz egin zait, egia esan. Oso motz, nari ere bai. Beste ordu erdi azken erromantikoak ez hitz egiten, eta beste ordu erdi Breaking Bad ez hitz egiten gustora egongo nintzateke. Baina, eskerrik asko zortean, jarraituko zaitugu, urrengo proiektuetan. Eta zuei gogoratu urrengo saioan ikusiko dugula elkar. Mila esker. Klaketa entzun duzu. Euskal zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga eta Nerea Montzon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Beraetxe eta Kerman Rico. Diseinua Sara Juaristi. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. On Time ekoizpena.